Bueno, nik uste dut aurten pixka tuskatu ingoala igual aurreko urtetan egon dinamika hori, beti zeola talde bat gora eta bestean akatzetik baina tartea hundigoakin. Ba, ikuste eta didez hori hau ba, papeleta asko auzkela bandera asko irabazteko. Azkenen presio asko jarri zaielako behaie gainen San Juan jundalako, eta orduan behaiek diala supustamente dana irabazi behar duenak. Han, alere uste toi eramaten jakin behar dela, ze uste hain inditugun estropaetan, bale, keition ondarruntala, ikusi ala pues, pixka despistatze bale magea, janite iguela, gui pasazaigu ba didez lekeition, eta ondarrune pixkat hor itxasola saiak eta diferentzik oso guzti hon zian, ba, goiru segunta hon ginen eta beste atzuk eba irabazizti guen. Baina, bueno, nik uste igual gu egon gaitezkela hor pixkat ba, burruka hortan, eta ba, izangoela asko ze interesgarregoa jendea hon galako pixkat despistatzeana, ba, janingo hiela eta hoi. Bueno, ba, egia esan, ikustet urtetik urtea gauzak gerozta estugo daudela, gerozta kompetitibitatea handigo daola nesken artean, bai gure ligan, bai ete ligan, ze adibidez ete ligan ikustea, oza, gaur batek irabazteauka, urrengon beste batek, eta iruditzen zait ba, oso positiboa dela emakumen arraunantzako, eta baitare ba, espektakulakiko eta afizioa sortzeko emakumen arraunan. Bueno, ba, gure aurtengo urtea da, lehenengo urtea da, Euskotren Ligan, eta bueno, batez ere disfrutatu, asko disfrutatu. Eta, bueno, a ber, argi dago hori jo eskaloi gorago dagola, baina, bueno, aleketa gehien gerturatu, eta aldo nahi. Bai, bueno, hola hasiera baten ikusita, nire ustez borroka politxe izango da ikusteko, ze geroz eta kompetentzia gehiago dago, eta egia da orain aurten, ba, beste modu batean ikusten dudala ez lehen urtean bezala baizik eta bueno, San Juan joan da eta nire ustez leia estuagoa izango da gure arteko distantzia estuagoa izan daiteke ondo egitekotan eta horri biliko ga. Ba, nik uste beti bezala pixkanaka goraka jutea eta hori hori alik eta gehiena molestatzea. Azkenen ezin dugu aztu atzetikan zein datorki egun eta horri ere behiran egon barrega zei. Azkenen, hori esan dut emezela izango aliga bat nik uste sustua baino gehiago ekin eta despiste txikienen edo zein erori daitekela laugarren postun. Orduan gure lanen jarraitzea, alik eta horren mantentzea lan hortan eta konstantek izatea demora guztin eta banderak lortzeko aukera baldin badukeu ba, burruka hortan egotea. Eta hori izango zen gure helburuan nik uste. Egia esan helburu zehatz-zehatzak, ba, bueno, negu oso nahi deu, bakigu oso nahi deula, eta orduan, udara ne bai, ba, negu nindako lagungo gorroi demostratu nahi deu. Baino, ezin geha deskuidatu, gauzak ondo ite bali maiteu, ba, horren on, gerozta hobeto imaiteu, ba, oi, udara ba, aldan eta politia nahi izateko. Euskotren Liga mantentzea, eta, bueno, banderaren bat erortzen baldin bada, ba, ongitorria matea. Bueno, a ber, eske gauza da behaiek edozein akatsain eta gu horre ongo geha, orduan, ba, aprobetsatzea. Bai. Ba, gure helburu nagusia izango da bertan mantentzea, lehengo ligan mantentzea, eta alizanez gero, ba, presioa sartzea eta sustoren bat ematea normalean neguan gure aurretik handeitu dien trainerui. Ongi.